Labiaga ikastola hezkuntza kooperatiba bat da. Ia 50 urte beteko dituen hezkuntza kooperatiba bat da. Herri ekimenaren bitartez sortutakoa eta beraien helburua hezkuntza berritzaile bat eta parte hartzaile bat zen eskaintzea Berako familiei. Helburua da gure ikasleen irtera profila delakoa betetzea. Galdera batetik abiatzen gara, zer nolako ikasleak hezi nahi ditugun, eta horren erantzunak emanen digu ikastolari gure hezkuntza proiektuan hartu beharreko erabakien iparra. Argi dugu gaur egungo gizartean teknologia berrietan hezi behar ditugula ikasleak, taldeetan ikasi behar dutela lanean, eta genero ikuspegia ere landu behar dugula. Eta Chuck Planet guretzat da proiektu bat hiru atal horiek bateratzen dituena. Chuck Planet berez proiektu bat da eta bertan ikasleek programatzen ikasten dute. Toolbox Academy izeneko aplikazioaren bitartez robota mugitu behar dute. Hortako JavaScript programazio hizkuntza erabiltzen dugu. Programazioaren bitartez guk egin behar duguna da robotak instrukzio horiek jasotzea. Adimenik ez daukanez, zehatz mehatz erran behar dizkiegu agindu horiek eta ortografia jakin batekin. Hori egiten dugunean, robotak gero egingo du eskatzen dioguna. Hemen batzizu ze formula den eta guk egin beharra dugu idatzi eta inen du bere ibilbidea atzeko engranaje guztia. Lehenengo gizakiak lurran egon zirenetik, teknologia erabili dugu eta teknologia garatzen joan gea. Gaur egun makina aunitz programatzen dire, automatismoak daude eta makinek ez dakate adimenik eta azkenean guk izan behar dugu beraien adimena, guk sortu behar ditugu programak eta beraiek lana egiteko. Egia da ere bai, geroz eta garatuago dagoela adimen artifizialaren kontua, eta azkenean lortu nahi dena da ere bai, makinek beraien aldetik, beraien adimena edukitzea, eta beraiek bakarrik pentsatzen, nolabait erranda, pentsatzen, aritzea. Jarraitzeko, beti zuk erran behar duzu zenbat aldiz errepikatu behar den. Eta hau beti, bukaerako kortxetea itxi behar da. Bertzenaz, buklea ez du, zirkuitoa ez duzu itxitzen. Zure ordenagailuan antzinin egiten duzun lana, mugarik gabekoa izan daiteke, bai? Eta, adibidez, programazioarekin, lanean aritzeak burua egituratzeko eta arrazonamendu bat lantzeko balio du, eta gero, gustatzen baldin bazaizu, horrekin jarraituta, gaur egun programazioa haitz sartuta dagonez, ere esparru hauniztan, ematen da. Gaur daguna, adibidez, ardiak zaintzeko garaian, edo ardiekin egin beharreko lanak, edo orokorrean baserrian eta egiteko garaian, teknologiak ere laguntzen dula. Bakarrikan jartzen dituen aginduak. Eta orain bukaeran jarri beharra dire bi parentesi eta punto koma bat, eta hori da, programazio hizkuntzako zati bat. Aginduak sartu beharra die ingelesez, orduan, right dela eskuin, lehenbiziko right eta gero bi left, hola hartuko ditugu bi aizkoina. Eta orduan ematen diogu run, eta joaten da eskuinera, eta gero ezkerrera. Ordenagailuen menpekotasun handiagoa daukagun hortan, norbaitek gure ordenagailu sistema edo gure sarea edo sare informatikoa, erasotzen baldin badu, horrek ondorio kaltegarriak izaten ahal ditu. Gure mundura pixka bat jaitsita, beste modu apalago batean, azkenean,. Ikasleek ohitura daukate ibiltzeko, ordenagailuarekin edo mugikorrarekin eta sare sozialak eta halako gauzak, eta orduan, azkenean guzti horiekin, pixka bat, hezi behar ditugu ikasleak, horien erabileran, identitatea eta pribatutasuna ahalik eta gehiena gordetzea, ez izatea dena erakutsi, gero horrek, ekartzen ditu ondorio onak edo ondorio txarrak, ez. Ari gara jartzen, formula batzuk bezala, eta orduan, asmatzen badugu, robot honek hartzen ditu piezak. Hasieran ematen digu berak zuk ikasteko. Ikasleei azkenean ekipoak ematen dizkiegu, ordenagailuak ematen dizkiegu. Ikastolan behintzat bai erraten dieguna hori azkenean lan tresna bat dela, eta lan tresna bat bezala erabili behar dutela, eta bai, arau batzuk, errespetatu behar dituztela, eta batez ere zaindu behar dutela beraien burua, ordenagailu horiek erabiltzeko garaian. Ikasleei maiz erraten diegu ere bai, ordenagailuak laneako direla, aisialdirako ere erabiltzen ahal direla, baina beti ere neurtu behar dugula. Holako tresnek badituzte abantailak eta probestu behar die behar den momentuan, baina ezin dute bihurtu, lagun bat eta benetazko lagunak fisikoki albora utzi eta etxeko sofatik, munduan barna ibili, baina kontaktu fisikorik eduki gabe. Horietako bakoitzari jarriko dio, letra bat, lehendabizi funtzio bakoitzari bere letra. Nik uste dut azkenean herri txikitan, gazteek, haurrek orokorrian eta helduek ere kalera ateratzeko joera gehiago daukatela. Hiri handi batian agian zailagoa da gero harremanetan jartzea jendearekin, agian jendea urrutigo bizi delako, eta orduan topatzeko ere zailagoa da. Herrietan gertatu daiteke ere nahiz eta herri txiki bat izan norbait isolatzea, bera bakarrik bere etxean. Baina nik uste dut beraiek jarrera edo joera gehiago daukatela kalera jotzeko.